Old pirates, yes, they rabbi, sold I to the merchant ships. Ba, neho nire harrituta nago, esatetan hau hendik gane sinisteko eta asimilatzeko gare. Baina, bueno, egi esaterai batzu, abo beto asimilatzen da golpe gorra, baina hortu, ba, bueno, guztua gare alde hortatik, baki guz mine sortu dela, baina, bueno, gu guren segi barko dugu, egunereko tasunen lanen, eta bueno, haber, ba, goita bihagiatzea duken urrungu dugan den. Prensan gatik eta, bueno, urruntzen saia hau ezkeo, asko betzen da, baina alare ez dauten eta ze aldeitiek eta bete ahiatzea izuzeoz, ez, egi esan, ba, saiatzen naiz, baina bueno, presioa hor dago eta badakit etorriko dala, ez? Alde batetik ona iritsi zait, baina bueno, beste aldetik neurri bate arte iritsi zait ona. Nik momentu nen un sinisten, ez? Aitxe hotxein nion da hau debutatu inbarretela eta juteko eta bueno, aitxe esan da, baina nola, baina zein erotu o ze pasatze hemen eta bueno, gauza da izan zen, ba, sorpresa, ze batez ere hotxein zielako eta esan zielako, ba, bueno, presikaren etzeola eta bueno, igual udara parten edo salto emango nula, ez, baina bueno, azkenen martxon izan zen eta bueno, horre pixkate sorpresa harpa zegoen. Ba, netzako ikaragarri izan da, ez, batez ere, ba, eman deten saltoa, ez da debutatza bakarri, baizik debutatuta gero ere final bat ahiatzen netzako ikaragarri alako. Baina, bueno, nik uste segin barra lanaren, ez, salto ahondi egin dugu, ahondi gana ahondi goa eman daikela iruditzen zait. Eskotan pentsatu izan dut ez, igual azkarreki guatzela eta bueno, debutatu eta seitun bigarren mailako buruzburuko finalea jatu eta bueno, debutatu eta aurreneko urten binakako txapelketa jokatzaren eretzako ikaragarri da, bai lauterdiko ere bai, eta bueno, baina buruzburu joan nahi zena, ba, bueno, ez nik esatetena, ez, netzako sorpresa ikaragarri da. Baina, bueno, sorpresa hauek hobeto hartzen die besterako baina. Nori esker, zera pelotari, nori esker. Nik uste atxe eta mai esker, atxonare bai, beti hor ondala nire atzetik, eta bueno, nik uste nahi zen guztie, haien esker dala. Eskok ez dakizu ja, eskuko ebakuntza bat inda zarela, bain, hori gogoratzean, zera torkizu burua? Ba, bueno, garai gorrak ez, eta nik uste horrek, bazken pelotari jeno, bueno, persona izaten laguntzen dizula, eta bueno, bain, gertatzen den, edo zer gauzare, ba, igual, ez da hain larri iruitzen pasautako ekin, ez, baina, bueno, azkenen olako gauzak pasaiten dira, kirol bada, eta, bueno, azkenen, ba, kirolan bakigu zer daun, ez, lesiok eta izaten dira, eta, bueno, hoi, suerte txarra gertatzen denen, ba, buelta mamarko zaio. Operautakon ez nuen pentsatu sakabo pentsatu nuen berriro hasi nintzenen pelota ikutzen, eta, esaten nuen, nik gau, bueno, kiston minekin, eta bueno, azkenen ba, egunero entrenatzen eta egunero eskukitzen, ba, azkenen lortu nun, baina bueno, aurreneko aldiz frontoia etorri nintzenen burutik behin baino gehiago pasatu zait, uste hori. Ba, une gozok asko izan ditut, baina hiru partidu dauzketola oso gogon. Ezkurdia eta Barriola irazi nena Merinokin, biganako binakako txapelketan, eta Aimarrei irabazitakoa eta Oinatzi. Oinatzena eta ikusi nun, gauen bertan, eta Aimarren ere bai ikusi nun telebistan, eta normalen gustatzen zait, ez, bai partiguna da bai txarra itetenen, ba, bueno, ikustea, eta bueno, diferente ikusten da telebistatik, eta urrungo unen bertan kantxa baino. Eta ikusita, ustea, hori ni nauk? Bueno, hori nauk ez, nik esaten nahi, eharra preparaudek, izago, eharra preparaudek. Baina, bueno, azkenen partiduko dijo eta bueno, nik uste urtengo txapeletan suerte izan ditela, urteotan ebai, nik uste lesiok eta ez zitutelako izan, bakarrik eskutako mintxiki batzuk izan zitutelako eta nik uste hori progresioako importantena dela. Netzako sorpresa handi bat izan zen, mano-mano jokatu behar nula haitzea eta nik uste inorrek ez zula sentimoi botako nire gatik eta bain esatetuna, jendea favorito gotzat hartzen nahi zait, nik uste ez zala olare, baina ikaragarri egin duela hartzen. Urruti bat egun nola jokatzen duen, ze maila duken, aurten erakutsi du, triplete irazi du eta berri hori buruzburuko finalen dago eta horrekin esarri zuen, ez, ze joku duken. Nik uste azken urte honetan errege izan dela eta oso partigo horraukula. Behin finalea aiatzea gatik ez dela generazio aldaketak izaten eta osatetena ez, aiatzea gauza bat dela eta gero hor mantentzea beste gauza bat, ez nahi irutzen zait generazio aldaketa bat etorri barraukela, naturala alako eta obligazioa alako, baina nik uste behin dikan pelotako erregeek irujotain bardiela eta bueno, ja behin dikan pare bat urteta
bueno, ba, gazteek hor baldin bagare eta urtero finala jatzen, barrun esagun izuke baino, bueno. Baina jatzea gatik, etzait irbitzen. Inizko finalistai gazteen, azaten nahi beha. Ostia, behar handia litzake, lortu baldin badezu, historian toki bat. Bueno, ni ena horri behita, ni urrutiko txai behita nahu eta nahiko lan bauket horrekin, ez, historia behita azteko baino, bueno. Azkenen jende esateo nahi, ba, esaten, ez, aldan kaso gutxi nahi bartza jo alde batetik, ze, bueno, denak presioa sartzeizu eta bueno, ikusiko da. Gu, jun behar duguna, egin behar dutena bintzet, disfrutatzea da, eta bueno, ez dala egunero jokatzen final bat. Berreunda irurogei sarrera eskatu dituzu, badiru diherri oso datorreko gala. Bueno, esatea nahi, egun politia arama lapurtzeko. Bai, eta... Mobien, bai, Bob Marley haitze dut, oso gustuko dut. Asko relajatzen hau eta ni uste, bueno, guztu napeak inoten aizela, ez gero, ba, euskal musikara haitze dut, trikitisa, ba, bueno, euskal rockare bai, eta bueno, gehien, musika gehien haitze dut. Baina gaur egungo musika reggaeton da horietako batez haitzen, egi esan. Baina, bueno, ba, ez musika zara gustatzea iraitza. Galdera bandokan prestatu, ber, bizarra moztu garratzen un finaleako, baina ikustatu bai, ez, ondik anpixka gogak azu. Bueno, egi esan, hortxe biltzen aiz ez, arrebakin tirabiran, arrebak moztu zazu, eta nimo, no ze, pereza, baina, bueno. Ikusten unetzen nula ez da bizarrak izango, eta. Baina, bueno, bai. Partidutako eta telebizion ateatzeko guapo zin esango du, baina txukundu imarko beha, gintzen. Ezkerengoa, zer du aramak? Baina kirolari asko ematen nahi da, Xabi Gorospe golfokalaria, txondularia, kirol, bueno, lenguzua irengurukoa, ez da horri honetan, zekit? Bueno, ba ez da... Kirolari per capita... Ez dakit zer daun da jakingo guan uren enizuk esango, bazpare. Baina, bueno, egizan, ba, txikitate izan galangi jotanok, eta bueno, ikasi deu, bueno, ba, sufritu gara nahi sufritu bat dala, eta, bueno, azkenen danon arten humoren aukeu, eta nik uste danon arten laguntzen gela.